Arratsalde on dizuela pilotazaleok, Iruñeko Labrit pilotalekutik. 15 partidaren ondoren, gaur amaituko da udarako lehiaketa, naiz eta udagoienean izan udara CaixaBank txapelketaren finala izango da gaurkoan hemen Iruñeko Labriten. Eta horretarako pilotariak azkenengo beroketa ariketak egiten ari dira, gorriz ariko dira. Gera Iturriaga eta Naroa Agirre eta Urdinez aurre egingo diete Natale Aranburuk eta Maite Ruiz de Larramendi Mujikak. Aipatu beharrekoa da, 15 partida izan direla honen aurretik eta txapelketaren ligaxka fasean sailkatu diren bi bikoterik onenek lortu dutela gaur hemen egoteko txartela, aurreko partidak irabazita eta bi bikoterik onenak iritsi direla final handi honetara. Eta jada aurkezpenekin hasi behar garela esan digute, hemen honen aurretik neska txikiak ibili dira bostetatik aurrera pilotan, eta haiei ohi bezala oroigarritxo bat emango diete lehendabizi, eta ondoren lau finalistak aurkeztuko ditugu banaka-banaka, eta hemen bildu den pilotazalearentzat ere ohartxo bat emango dugu. Finala bukatu ondoren pare bat kamiseta zozkatuko dituelako gaurradoz pilotak. Arratsaldeon ona Iruñeko Labrit pilotalekura etorri zareten guztioi eta ongi etorri ados pilotaren udara CaixaBank lehiaketaren finalera. Uda guztian zehar 15 partida jokatu eta gero Garesen uztailaren 25ean txapelketa hasi zenetik gaur izango du lehiaketa honek amaiera. Eta horretarako bi bikoteak eta epailea prest ditugu eta besterik gabe aurkezpenari hasiera eman aurretik lehendabizi bostetatik aurrera
pilotan ibili diren neska txikiei oroigarritxo bat emango diegu eta mesedez datozela neska txiki guztiak finalistekin batera kantxaren erdira. Lakturale da ados pilotaren babesleetako bat eta haren izenean hortxe dituzte esnek ikasak pilotariek eta argazkirako jarri dira finalistekin batera. Xalo zaparra bat ezar ditzegun mesedez, hori da. Eta hau esan daia da, finalisten aurkezpena egiten hasiko gara. Laurak prest ikusten baititugu, batetik Gorri zariko dira Jera Iturriaga Leitzarra eta Naro Agirre Zestoarra. Eta urdinez haien aurka Natale Aramburu Lazkaotarrak eta Maite Ruiz de Larramendi Mujikak jokatuko dute. Epaile lanetan Nafarroako Pilota Federazioko Carlos Solak jardungo du. Txapa gora eta bikoterik onenak irabaztezala. Eta partidazio aurretik publikoarentzako ohar bat sarreran bertan badituzue txartelak ondoren txapelketa ofizialaren bi elastiko zozketatuko dira eta horiek eskuratzeko txartelak sarreran dituzue. Sarrerarekin batera hartzeko aukera izango duzuelako. Besterik gabe, zorte on bi bikotei eta onenak irabaztezala. Lau pilotariak lanerako prest ditugu eta pilotarien aurkezpenarekin batera egin dezagun baita gaurkoan hemen laguntzaile lanetan izango dugunaren aurkezpena ere. Maili Barrokal, arratsaldeon, final ona izango dugula espero dugu behintzat. Arratsaldeon unai, bai, final borrokat ikusten dugu, bi pareja sendo, eta bueno, ikusiko aber zeinek irabazten da ben. Hasi da finala, eta lehen da biziko tantoa, joko handa dagoeneko. Gerak itxaren horri aldere irekin, Natal legatzera. Egin dio pilotak Naroari, baina ongi jaso du. Natalek zabalera berriro. Gera iritsi eta bien tartera bildu. Gaiztotu egin zaio pilota Maiteri eta azkenean eramaterik aztu izan. Oso pilota gaiztu da zen. Gerak ipini duena. Bai, hor eskumakin oso ondo baztertu da Gerak pelota, eta bueno, Maitek ezin izan da hau eraman, eta bueno, lehenengo tantoa Gorri bikotearentzat. Oraintxe pasadio pilota Maitek Gerari eta badator Leitzarra sake ateratzera. Atera du Gerak. Erdi-erdiko sakea, Maitek ondo eraman du. Leitzarra gatzera, Maitek jaso. Naroak ere atzera luze-luze. Azkenengo losar arte bidali du gero pilota Maitek, Gerak atzera. Naroa sartuko da berriz ere jokoan, pilota jaitsi egin du. Gerak ere atzera. Maitek ongi eraman eta Gerak Naroari utzi dio, atzera. Arroa goiko atzelariak ongi bueltatu du. Maite Ruiz de Larramendik aurkoan piloteoan. Ez dut uste Maite eta Naroa aspertuko direnik, bi atzelari oso seguru direlako. Aurrez aurre. Txokoan Gerak, gero Natalek jaso du, baina ez zuen ezertarako balio. Bigarrenean eraman duela adierazi baitu epaileak, baina hala eta guztiz ere, behin jotak gero bera jo du, pilotak berak. Eta gauzak horrela, 2 eta huts jarri dira aurretik. Iturriaga eta Agirre oso dejada polita, Geraren hau ere. Bai, oso tanto polita Geran partetik, oso ondo bilatako dejada izan da, eta bueno, horre txost egin du, eta bueno, Natalek bigarren botian eraman dau. 2 eta huts marka gaiuan, eta Gerak atera du sakea, Maiteak eraman. Beste sake bat atzera aurrelari Leitzarra, ongi bueltatu
Maitek eta Jerari sartzeko aukera kendu gainera. Bien tartera Natalek txoste egin dio pilotak Naroari, baina ondo eroan du, berriz ere toki berera. Naroak makurtuta, eramaterik ez du izan eta orain Natalek ongi irakurri du. Egin beharrekoa, bien tartera aurrena Naroa behartu eta gero zertxo bait laburrago toki beretik erasan dio eta azkenerako tantoa lortu du. Bat eta bi. Bai, nik uste dut Natalek tanto honetan oso ondo baztertua bela pelotia, eta bueno, lehenengo pelotaka eskerrera bilau dau, Naroak eraman da, baina bigarrena be oso ona izan da, eskerrera, eta bueno, Naroak ezin izan da eraman, eta lehenengo tantoa urdinentzat. Markagailuarekin arazoak ari gara izaten, eta ea bada azkar konpontzeko modurik izaten dugun, bat eta bi dugu partida, eta orain seinalea ere joan zaigu, ea une batetik bestera prest izaten ditugun gauza horiek guztiak. Laugarren tantoa bien bitartean hemen jokoan. Natale sartuko da, Natalek atzera. Maitek atzera, bostetik, Naroak luze. Naroa luze eta ibiltzen ikusi dugu. Bien tartera Maitek Jera sartu du jokoan eta pilota atzeratu. Jera sartuko da berriz ere, moztu. Ezkerrez jaso, baztertutako pilota hori Aranburuk, ero kantxaren erdialdera irekin, Natalek ura ere ekarri, eta oraingoan zartako atzera Jera Iturriagak, Maitek eraman. Naroak bien tartera, eraman. Maite Ruizte Larramendi Mujikak, berriz ere Jeraren aukera, toki berera, jaitsi eta gaizto gainera, Maitek hau ere eraman egindu. Jerak atzera, hau ere ekarri Maitek. Txokoan utzi du, baina iristeko denbora emango dio Maiteri atzera. Lauterditik Naroak eraman eta Nataleri sartzeko aukera kitatu gainera. Pilotari altuera eman da. Oraingoan Maitek baztertu du Naroari, ekarri, Lazkaotarrak ireki, Jerak kontrakantxatik eta bere burua lurrera botata bildu. Atzera eta zabal aldera Maitek ederki eramana. Naroa Agirreren aldetik, beste zartako bat atzera, kantxaren erdialde ingurura orain. Hau ere ekarri du eta gero berak ahalik eta luzen hasten du. Jeraren zadaukera berriz ere, moztu txokoan barrena luze. Natalek eraman, berriz ere Jera sartu da, dejada oraingoan txokoan, eta Maite gertu bazen ere, iristeko tarterik ez dio eman, eta gauzak horrela hirugarren tantoa lortu dute, Jera Iturriagak eta Naroa Agirrek, ez dino betu bukatu du tantoa kasu honetan Jerak, baina nabarmentzekoa da, lau pilotariek tanto guztian zehar egindako lana, Maili. Bai, tanto oso polita izan da lau pilotaren eskutik, nik uste tanto beroa partioan sartzeko, eta bueno, ikusten da partida oso gogorra dagoela, eta bueno, hor Jerak aurrian oso ondo botatako dejada izan da, eta bueno, tantoa gorrientzat. Markagailu oraindik berreskuratzerik ez dugu izan, baina ahozkoran bada ere aipatuko dugu. Nola doan finala 3 eta bat dira aurretik, Jera Iturriaga eta Naroa Agirre, eta 5. tantoa da, uneotan jokoan dagoena. Ezkerrez aztertutako pilota luzatu Maitek, gero moztu Jerak, Natalek ongi eraman du, zabal aldera Jerak, bertan zen Natale eta ongi atzeratu du pilota, eta baita gero ezkerparetatik zabal aldera joko eramateko Naroa Agirrek berak ere. Zabal aldetik Natale jaisten saiatu da, baina txapaztira joan zaio. 4 eta bat, markagailuan. Bai, nik uste dut, hor Maitek oso ondo moztu da bela pelota, baina, Jerak oso ondo eraman da bela, eta gero, nik uste Nataleko hor ez da bela ondo sartu pelota, eta, txapa aspira junzaio. Eta, 4 eta bat, partio gogorra izaten oaingoz, eta,
ikusiko aber urdinak partioan sartzen dian, eta aber tantoak egiten dituzten, eta partioa pixkat gogortzen du. Lau eta bat beste tanto bat jokoan, hemen planoa zabaldu dugu. Zabalaldetik bada ere, zuek emaitzaren berri ere izan dezazuen. Seigarren tanto bat jokoan. Era kontrakantxatik bildu. Natalek txokoan dejada, iritsi egin da Naroa. Lazkao tarrakatzera eta azkenerako toki zaldatu behar izan dute Leitzarrak eta Zestoarrak, bien tartera luze irutarditik. Ez da iritsi, frontisera Geraren pilotaka da. 2-4 markagailuan eta berriz ere min egiteko tokiak behar bezala bilatu dituena Natale izan da. Bai, nik uste dut gorriak defentsan ibili dela, Gerak oso ondo eraman da bela hor pelota atzetik. Baina, Natalek oso ondo mugitu dau pelota, bizkor, eta, tantoa urdinentzat. Eta, ikusi beharko da Natale sakean, nola aritzen den. Une batetik bestera bueltatuko dio pilota Naroagirrek Natale Aranbururi, oraintxe pasa dio. Eta badoa Lazkaotarra sake ateratzera, laukotean gaztena dugu bera, 16 urte besterik ez baititu, baina oso pilotari ona eta bizia da. Zuloak irakurtzen ez dino beto dakiena. Eta aukera etorri orduko pilota garbia izan ezkero erasora jotzen badakiena. Beste tanto bat jokoan, Gerak jaitsi eta Nataleri gainera etorritako pilota horretan ez erregiterik ez du izan aurrelari Gipuzkoarrak. Pilota gainetik atera eta berriz ere frontisean paratzeko, 5-2. Bai, oso ondo moztutako mosketa izan da Geran partetik, hor aurrian velozia ematen dio pelotai, eta Natale naiz eta eutxi zen izan dago eraman. Gera Iturriaga eta apurka sake ateratzera pilotari eragin dio punpa eta jarri du tantoa jokoan. Maitek ongi bueltatu du sakea eta berriz ere 2-4 denetik jo eta atzera Gera Iturriagak. Aurrera etorri da orain Maite irutarditik, bien tartera txokoan barrena luze. Maitek atzera segidan, berriz ere Naroa sartu da eta pilota jokoa Zabal alderantz bideratu du. Oraingoan berak jaitsi, ezkerrez Natalek ireki pilotari altu bera eman da, barruan da, kontrakantxatik bildu eta jaitsi. Iturriagak Maitek eraman egin du, berriz ere txokotik min egin nahi aurkariei Leitzarrak, Natalek eraman du. Orain ere hanketara jokatu dio, gainera pilotak gainera egin zilezaion Nataleri, baina ongi moldatu da azken honetan Lazkaotarra. Maitek Zabalera gero lautik eraman eta pilota zaila jarri ordainetan Naroak Maiteri, Gerak ireki, Zabaletik Zabalera dejada Natalek, eraman egin du Gerak, atzera gero Natalek eta txokoko zuloak guztiak zeuden libre eta ez dino beto jakindu berriz ere nondik eraso behar zitzaien aurkariei eta pilota 3 inguruan atzean ipini da. Tanto oso polita lortu du Natalek 3-5 eta tanto luze honen ondoren AH-den setera etorri dira lehen da bizikoz. Gera eta Naroa tanto luzea izan da maili eta AH-dena ere merezia dute inondik inora. Bai, tanto soluzia, lau pilotariak oso ondo hor pelota oso ongi mugitzen, eta ikusi Natalek tanto honetan oso ondo dakiela bai pelota mugitzen, eta Zabalea hor dejada batez, Gerak eraman egin du, baina gero hor zuloa bila batzan eta oso ondo bota du pelotatza, eta beste tanto bat urdinentzat, 3-5, eta atxeden merezia pixkate partidan berrio sartzeko. Dejadarekin nahastu du lehendabizi Gerak Natale, ongi eraman eta gero ari etorri zaio
aurkariei min egiteko aukera, dejada erabili du horretarako, eta jokaldi horren ostean, txoko aldea zegoen estali gabe, pilota ara bidali, eta atze aldean pilota 3 terdi inguruan ipinita. Tantoa lortu du Lazkaotarrak, 3 eta 5 markagailuan, zutitu dira lau pilotariak. Atxeden aldia bukatu delako eta badatoz, berriz ere jokorako prest. Kantxara lau finalistak, Natale Aranbururen eskuetan da pilota, eta pikinka abiatu da sakerako pilotari punpa eragin, eta ipini du partidako 9. tantoa jokoan. Naroak ongi iramandu sakea, eta gero Maitek aurretik atzera. Lau terditik eraman Naroa Agirrek, Natalek atzera, ezkerrez Naroak jaso, eta Maiteri aukerako pilota geratu zaio, berriz ere aurre aldetik atzera, lau terditik Naroak pilota luze ipini du, eta berriz ere Maitek jo behar, Naroak jaitsi, Natalek eraman, eta pilota apur bat zabaleratu, Jerak moztu, gainera jokatu nahi dio denbora guztian zehar Nataleri, eta gero ahoko zuloko pilota etorri zaio, eta airearen bidez ez du barkatu. 6 eta 3, oso gantxo polita Jerak egin duen hau. Bai, oso tanto polita ian eskutik, ikusi hor aire sartzeko aukera ondia zeukala, zabala libre zegoela, eta bueno, oso ongi sartu eskuan pelota hori, eta tanto oso ona Jeran eskutik. Eta behar bada partida honetan Maili Jeraren eta Naroaren helburua Natale kargatzea izango da, Maitek atzean pilota gehienak eramaten dituelako. Bai, bakigu Maitek atzean asko jokatzen dabela, no? Oso ondo aguantatzen da, eta zaila izaten dela bera tanto egitea, baina, bueno, azkenean seguramente lortuko dutela, eta, bueno, ikusiko zela joan partidua, baina, bueno, oien Naroa, pelota joan izaio bera, eta, bueno, berrio partiduan sartuko dira. Eraman beharreko pilota zuen, baina azkenean zenbaitetan ematera joaten zarenean gertatu ere egiten zaizu, azkenean pilotan onden ez duzula jakiten, eta azkenean horixe gertatu zaiola esango nuke Naroa Agirreri ematera joan, eta azkenerako txapaztian geratu zaiola. Pilotaka da zesto horrari, 4 eta 6 markagailuan, eta beste tanto bat jokoan, berriz ere Mailik esan bezala, urdinek oraintxe dute partidan sartzeko aukera ez dira, gorriek dituzten 6 tantoetatik oso aparte, baina berriz ere partida berdintzeko aukera, berdintzera ekartzeko aukera, eta markagailua estutzeko aukera badute tanto honetan. Horretarako 15 egin beharko lukete baina. Jerak jaitsi, Natalek ezkerrez eraman, berriz ere toki berera min egin nahi Leitzarrak, txokotik zabalera aldatu egin du jokoaren dinamika Naroa Agirrek, gero Jerak atzera, Natalek ezin izan du eraman, baina oso gutxiren faltan geratu da. Baina azkenean atzean ondo biatu iduzuloak Jerak, eta pilota oso zaila jarrita tantoa lortu du. Leitzarrak berak. Bai, horre zabalean, zuloa ikusi du Jerak, eta Maiten ez eta heldu Jera hor aurrauran pelota utzi dio, eta atzera oso ongi mugitu du, eta nez eta Natalege eraman, txapa azpira jun zaio. 7 eta 4 markagailuan, Jera dator, sakera. Sake gaiztoa jarri dio Maiteri, doi eraman du, baina oraingoan etorriko zaio aukera garbia, min egiteko Natale Aranbururi, Naroak eraman egin du, eta ezker paretaren inguruan bildu nahi izan du, oraingoan Jerak atzera, eta Maitek jaitsi, Jerak ekarri, Natalek aukerako orain moztu. Naroak eraman, airez, zabal aldera Aranburuk, Otamanoz eraman du pilota hori Maitek, zabalera gero Naroa Agirrek, Natalek bildu, eta oraingoan txokoan Barrena.
Jarri du pilota luze, Sotamanoz sartu nahi izan du Maitek eta azkenerako pilota ukitzerik ere ez du izan. 8-4. Bai, azkenean Naroak oso ondo ari da bilatzen zabalalde hori, asko gustatzen jakon jokaldi bat da, eta, bueno, nahiz eta Maite horregon aire eskoteko, azpiti egon zaio pelotia, eta, gorriantzat tantoa, eta, nik uste dute urdinak ondo eskatutako atxeen aldea izan dela pixkate gorrien joko hori gelditzeko, eta, berrio partioan sartzeko. Eta askotan aipatzen dugu, Maitek oso denbora gutxi behar duela defentsatik erasora pasatzeko eta batzuetan airea dela edo Sotamanoa dela horretarako erabiltzen duen baliabidea eta kasu honetan nik uste azpitik zetorkiolako ez duela azkenean jotzeko tarterik izan. Bai, nik uste hor dudain da bela, pixkat, eta ezekien bote sartu edo aire, eta azkenengo momentuan aire sartu da, baina ezin izan da hau eraman. Lenda biziko aldiz etorri dira Natale eta Maite atxeden setera. 8-4 markagailuan eta okerrezko naiz. Uste dut oraintxe konpondu dugula markagailuarekin genuen gora beheratxoa. Hortxe duzu ezkerraldean partidaren emaitza, gu lantzean behin emaitza zertan den esaten joango gara, ohikoa den moduan, baina zuek ere hortxe duzue pantailaren ezkerraldean emaitzaren berri. Kontua eta gauzak horrela 8-4 markagailuan eta atxeden alditik zutituta beste tanto bat dago jokoan. Atzelariak orain protagonista. Maiteak atzera, luze eta pilotari behar besteko altuera eman da, ezkerparetari txatxi dio gainera pilota eta azkenean Naroak eramaterik ez du izan, oso pilota gaiztoa jarri baitio Eulatearrak, 8-8. Bai, oso ondo sartutako pelota izan da Maiten eskutik, hor asko baztertua pelota eta Naroa naiz eta eraman, oso zaila zen eramateko eta, urdinentza tantoa, behar zuten nik uste berrio partidan sartzeko eta oine ikusiko Natale abertzakeakin min egiten da ben. Eragin dio punpa pilotari eta atera duzakea Lazka Otarrak, Naro Agirrek bueltatu egin du eta gero berriz ere kuadro bitarditik atzera. Aranburuk berak. Maitek jaitsi, Gerak eraman egin du eta aukera garbia orain Nataleri etorri zaio ireki eta bere burua lurre bota eta Gerak jaso, Maitek atzera, Lauterditik eta zertxo baita atzeraka etorrita ongi eraman du Naroak eta beste pilotaka da luze bat atzera Maitek horren ostean. Oraingoan txoko aldetik Zabalera jotzea erabaki du, jokoan astu eta aldatzeko asmoarekin. Hiru pauso egin ditu aurrera Naroak eta bien tartera jaitsi eta gaizto ipini gainera Maitek eraman, txokoan barren amin egin nahi izan du orain Gerak, ernez egoen Maite ala baina atzera Iturriagak, Lauterditik Tunpagoran ireki, Maitek txokoan utzi du gero Gerak, dejada kantxaren erdira Aranburuk eta abiatu bada ere iritsi eginda, baina eramaterik ez du izan Naroa Agirrek, oso tanto polita, dejadaren bitartez oraintxe Natale Aranburuk egin duena. Bai, nik uste hor Gerak bi paretan nahi zebala egin, baina saiola hain ongi irten, eta Nataleko horre oso ongi aprobetsatu dejada hori, eta Naroa naiz eta heldu urdinetza tantoa, eta oain nik uste urdinak partioan berrio sartu diala, hor markaian bi tantoko aldeakin, eta ikusi beharko da hemendik aurrera nola joangoan partidua. Partidaren hasierako zatian aldetxo hartu diete gorriek urdinei, baina orduan ere tanto bat egin behar izan dute berriz ere partidan sartzen hasteko eta orain ere eten dute gorrien tanto sorta eta berriz ere bi tantora jarrita
partidan sartu egin dira berriro, Natale eta Maite. Luze astindu 3 terditik 4 terdi ingurura pilota Naro Agirrek, ongi eraman du Maitek berak, eta gero 2 terditik atzera Jera Iturriak jo du. Naroak bien tartera luze ezkerrez eraman pilota gaiztoura Maitek, Jerak ireki, Natalek bildu eta txostegin arazi gainera, Naroa ongi moldatu da baina eramateko beste sake bat luze eta atzera Maitek, eraman Naroak, txokoan utzi du Lazkaotarrak, horreta ere iritsi egin da. Naroa Agirre oraingoan Jerarentzat aukera, moztu. Eta gaizto jarri, Natalek ireki, baina gehiagitxo, 9 eta 6, tanto guztian zehar mendean hartu dituzte gorriek urdinak, baina erabaki behartzen garaian ezker zehar hori gehiegi ireki du, behar baino gehitxeago Natale Aranburuk. Bai, intentzio hona zen hor zabala botatza, baina bueno, igual gehiegi jun zaio, eta bueno, baina urdina berrio Jera sakera 9 eta 6, eta bueno, bakigu Jera sakatzaile oso ona dela bebai, eta bueno, ikusiko aber Maiteke nola restatzen dio. Sake oso onak eta pozoitsuak ateratzen ditu Jerak, eta nik uste partida gehienetan bezala gaur ere ahal eginduko dela sakeari probetxua ateratzen. Natalek zabalera, dejada Jerak, gero berriz ere txoko aldera moztu Aranburuk berak, motiboleaz ongi jaso du Mujikak, eta orain aurre aldetik atzera jokoa lasaitu asmotan Maitek berak bien tartera Aranburuk bipareta egin nahi izan du, eta azkenean pilotak pareta biek bat egiten duten gunean koskan jo du. Jerak ireki, ezkerrez sartuko da Natale atzeraka etorrita, jaso. Erriz ere kantxaren erdi aldera, Natalek moztu. Eta ongi Naroa Agirre, bolea. Maitek, defentsatik erasora pasatzeko. Erriz ere txokoan dejada ona, Natalek iritsi egin da Naroa Agirre, toki bedera jokaldia. Gainera jokatu dio, baina atera du hori ere zesto barrak. Jerak atzera orain, botibolea zirutarditik eraman Maitek, oso elkarren gainean dira 4 pilotariak. Atzera Naroak, Maitek ongi bildu du, txokoan Jerak, baita Natalek ere, eraman egin du Jerak, zabalera oraingoan Natalek sotamanoz bildu. Ezker paretaren ingurura Naroak, atzera oraingoan, boleaz hau ere jaso. Maite Mujikak tanto benetan bizia eta intentsitate handian jokatu izaten ari da. Eta hemen pilotalekoak nik uste erori beharko duela. Tantoa amaitzen desasoian, boleaz Naroak Maitek ireki kontrakantxatik bildu, eta bipareta Jerak gainean da, Natale iritsi egin da, eta hor gainera ere etorrita jo apurtxo bat pilota Naroari. Nik uste nekearen gatik edo pasa dela hor aurrean egon eta jokaldia egitera, baina xapaz dira joan zaio, 7 eta 9, eta hor ez dakit, belaunean ez dute duen kolperen bat hartu Jera Iturriak, lurrean ikusi dugu, baina Naroa Agirrek lagunduta berriz ere zutitu da. Eta nik uste jokatzen jarraitzeko moduan izango dela. Aparteko eragozpenik gabe Leitzarra, kontu oso tanto polita ikusi dugu. Azken hau benetan mugitua izan da, eta pilota zalearentzat oso gustagarria gertatu da tanto hau. Bai, tanto luzea eta ikaragarria, no? 4 pilotarak bizi hor alde batea bestera, tanto polita egiten, dejada, boleaz eta hori, eta bueno, hor bukaeran, nik uste dute ongi botatako izan da, baina Naroa igual gainera etorri zaiola, eta zabalean nahi zuela bota, baina txapaspira jun zaiola, eta hor Jera bukaeran momentu batean bota egin da, baina nik uste dut nekeagatik izan dela,
ze tanto oso luze izan da, eta bueno, oin atxeden zetera etorri da, eta nik uste dut merezita pixkate partioa lasaitzeko. Behar zuzen atxeden hau, azken tanto hau benetan eroa izan baita, elkarren oso gainean ibili direlako lau pilotariak, eta bole askotamano bejada eta jokaldi asko ikusteko aukera izan dugulako. Eta partidak horrela jarraituz gero, nik uste behar bada Auspoak ere izan lezakeela zeresana gaurko finalean. Oraindik ez da partida lanerdietara iritsi, eta 28 minutu eta laurden oraintxe bete dira partidari hasiera eman zaionetik, eta tanto oso gogorrak ari gara ikusten. Nabari da partida ez dela festetako partida soil finala baina nola nahi ere, akaso Auspoak ere zeresana izango du partidaren amaiera aldera. Bai, ikusten ari da partio oso gora ari dela izaten, eta nik uste dut hemendik aurrera be neka igarriko dela, eta bueno, fizikoki zeinek amaitzen duen hobeto, eta hori be ikusi beharkoa partiduan. Eta bueno, oin beste tanto jokoan, ikusten ari gara be bai hor aurrean daibela lau pilotariak, baina bueno, nik uste dut lau pilotariak maila oso ari diala ematen, final gogorra ari diala izaten, eta ikusleak asko ari diala disfrutatzen. Asko ari dira gozatzen bai armaietan eserita dauden zaleak, eta hemen esan dugunez nabari da txapelbi direla jokoan, pilotariak dena ematera atera hori dira partida guztietan, baina txapela irabazteko gosearekin jantxeratzen da beti garaikur berezi bat tartean denean. Eta hemen ere oso elkarren gainean lau pilotariak ederki ireki du Natalek, eta kontrakantxatik bere burua lurrera botata bildu ahal izan du Jere Iturriagak. Tantoa apur bat lasaitu da, berriz ere txokoan barrena pilota luze ipini eta handik min egin nahi Maitek, eta gero horrez tira hartu. Carlos Sola epaileak aspalditxo jaso duela besoa, txapan iruditu zaio Narroaren pilotaka da epaileari. Guk oraintxe ikusi ahal izan dugu errepikatuta, baina ni ere naiz hartu egia esan gainean edo behean izan den, baina hemen epailearen iritzia denez balio duena, ari txapan izan dela begitan du bazaio. Tantoa geratu eta 8. igo zaie marka gaiura Natale Aranbururi eta Maite Ruiz de Larramendi Mujikari. 8 eta 9. Ez dakit zuzenean ikusi duzun pilotak norako joera hartu duen, gainerako edo beherako zein izan den hartu duen joera nabarmenagoa. Neuen eizo hartu egia esan zuzenean tantoa jokatzen ari zirela, baina epaileak erabakimenduz eten du tantoa. Bai, ni ere zure mugan geritu naiz, dudatan geritu naiz, dakit txapa izan den, ona izan den, baina bueno, epaiak txarra eman du, eta bueno, azkenean berak agintzen du. Eta bueno, 8 eta 9, urdinako inberrio, gerturatu dira marka irua, baina bueno, oine Natalein guztot hor, bere burua saldu da bela hor deja batekin, intentzo hona zen, zezabala libre zegoen, baina bueno, nik guztot igual beregi, igual gainera pixkat etorri zaiola, eta bueno, bera jun zaiola pilotaka da hori. Izan liteke, eta gainera parez pare aurrez zuen pilotak jera, eta gainean izan balitz ere, nik uste abiatzeko ez zukela zalantzarik egingo jerak, baina txapapean izan da. Ikaja da alegin hori 10 eta 8 partidan lehen da biziko aldiz, orain etorri dira epailearen saskira Jera eta Naroa, pilota berria izango da orain arteko tanto guztiak aurreko batekin jokatu dituztelako, eta bada nolako tasunak dauzkan pilota honek. Jerak sake benetan beldurgarria duenez akaso biziagoa komeniko zaie, eta ikusiko dugu nolako pilota antxaratzea erabaki duten. Badator Leitzarra sake ateratzera, pilotari eragin dio punpa, eta atera du sakea, gaizto jarri du, Maitek ongi eraman, eta gero Jeraren zat aukera moztu, Maitek jaso, berriz ere aukerako Jeraren zat, hau ere
Oso ondo moztua izan da, urruti zen Maite, eta azkar etorri bada ere iristeko denborarik ez dio eman. Besteak beste indar handian atera zaiolako pilota eskutik Hierari, eta hor pare bat irupauso azkar eman baditu ere, ez da nahikoa izan pilotara behar zen legez iristeko. Bai, nik uste dut pelota aldaketa egin dutela, eta pelota hori guzet igual bizitxoa dela bestia baino, eta jera badakigu aurrian bizitasun handia ematen duela pelotai, eta horre moztutan mino handia egin duela, bien tartera, eta Maite justu jamarrel duela, eta ezin izan da bela pelota hori eraman. Hori ematen du bai, pilota honek irtera handiagoa duela lurretik aurrekoak baino, aurrekoa gainera nahikotxo erabilia dute, ordu erdi pasatxo izan dira arekin jokatzen, eta nik uste akaso material aldaketa honek gorriei egin diela mesede, urdinei baino gehiago, erasora azkarrago eta errazago pasa ahal izateko aukera ematen ari zaielako oraingoz behintzat, pilota hau Hierari eta Naroari, eta kontu iritsi dira lanardietara Hiera eta Naroa, eta beste tanto bat dago jokoan. Luze, Estobarrak, Maite kongi ekarri du, eta Txarraiarri ezkerrez eraman Naroak, txokoan utzi du gero Natalek, txokoan barrena luze, Hierak baina ernez egoen Maite, honek moztu egin du, Hierak eraman, Natalek ireki, bildu Zabalaldera Naroak, Zabaletik Zabalera jokatu dio Natalek Naroari berari ere, oraingoan Maitek ireki egin du toki bertxura, eta Naroak ongi bildu, eta badator berriz ere bere ohiko kokalekura, atzeko kuadroetara, aurretik pasada eta. Natalek berriz ere ireki, Hierak eraman eskuinez, zelan edo alan. Beste zartako bat atzealdera Natalek, ezkerrez eraman Naroa Agirrek, Maitek ireki, eta Hierak bien tartera gaizto, txostaren bila joan da, baina ez du hori aurkitzerik lortu, berriz ere bien tartera jaitsi du. Baina ongi eraman Maitek, Zabalera, Hierak, ezkerrez bildu Natalek, bolea orain, eta Naroak atzera, beste bolea bat, kasu honetan, Maitek joa, txokoan nola edoala ezkerparetak lagadion tarte apurra baliatu du pilota jotzeko, eta gainean izan da Natale txoko aldera joan da pilota eramaten ahal egintzera, baina eskua sartzeko tarterik ez dio eman, ez ari eta ez da bere lagun Maiteri ere, naiz eta biak pilotaren oso gainean egon, eta biek jotzeko aukera izan. 12 eta 8, kasu honetan zorte pixka batekin lagunduta, tantoa lortu dute Hierak eta Naroak, tanto guztian zehar defentsan aritu behar izan eta gero. Bai, nik uste hor sorte pixka bat eukia dela Naroak, hor eskerparetan oso ondo baztertutako pilota izan dela, eta gero baual Natali pixkat beranduegi errazionatu da bela, eta ez dela itxi, eta oin Hierak sake oso hona indu eskerparetara, eta eramateko oso zaila zen. Eta beste tanto bat gorrientzat, eta poliki badoazte urruntzen, así que, oingoz gorriak hobeto ikusten dira, baina, hemen azkenean partida 22 dira bukatzen, eta 22 arte segi egin behar da. Hemen 22 egin arte hori da, segi egin behar da lanean, sake oso gaiztoa jarri dio Hierak Maiteri, eta ura erantzunik gabe geratu da, eta aurreko kuadroetan berriz ere, Jostari, bi aurrelariak, bi pareta egin du Natalek, baina gero Zabalaldetik txokora dejada paregabearekin erantzun dio jokaldi horri. Beste aurrelariak, Hiera Iturriaga, Leitzarrak, 14 eta 8, eta hau ere oso dejada polita, eta dagoeneko baditu gisa aurretan amaitutako 3 tanto Leitzako aurrelariek. Bai, nik uste horre Natalen, intentzio oso nazan bi pareta hori, baina, askoz dala irten pelota, eta Hiera oso errexeldu dela, eta
horre jera bakigu oso trebia dela dejadekin, eta oso deja polita izan da, txapa gainean, efektuakin, eta bueno, Maitek ezin izan da hau eraman. Eta oso ondo eskatutako denbora urdinen aldetik, pixkat partidua gelditzeko, eta bueno, eurak berrio pixkat partidan sartzeko, hasi bueno, ikusiko hemendik aurrera nola dijoa azten tantoak. Kontuak zuzen badara matzat atxeden aldi bat eskatu dute Jerak eta Naroak, eta huxe dute bigarrena Maite Ruiz de Larramendi Mujikak eta Natale Aranburuk, eta partida ere luze doa, eta nik uste Joan Etzekizkien ere behar zutela tarte hau Natalek eta Maitek, eta ea orain Jeraren sakeekin partidak Jeraren sakeekin jarraituko badu ere tantoa egin eta berriz ere gauzak euren aldera ekartzen has daitezkeen apurka eta tantoak bata bestearen atzetik pilatuta Natale eta Maite pasa berri dio pilota Maite Jerari, eta Leitzarra badator sake ateratzera pixkanaga. Eragin dio punba pilotari, eta jarri du tantoa jokoan bostetik eraman Maitek, eta berriz ere sartzeko aukerarik ezin izan dio kendu Jerari. Moztu, Natalek ongi jaso du, zabaletik zabalera luze Jerak, eta azkenean Natalek eramaterik ez du izan, eta hemen pilotazalea xalo jotzeko gogoz dago, ez dabiltza gaizki, eta ez dira gaizkiari partida guztian zehar Natale eta Maite, baina aurrean bukatzeko aukera duenean beldurri gabe ekiten dio erasoari ohi duen legez Jerak, eta behar bada bera izaten ari da. Hemen tartea markatzen, bera ari da izaten hemen tartea markatzen ari dena. Bai, hori zuk esan duzu moa, no? Jera aurrean oine pelota aldatu dutenetik oso ondo harinez ikusten, hor pelota oso ongi mugitzen, dejadaz velozia ematen, azkenean kontuan euki hor pelota bizia dela eta min ari diala egiten, eta bueno, horre naiz eta Natale lunik uste dut gainera etorri zaiola pilota, eta ezin izan da bela eraman. Eta tantoa egitea behar dute, Natalek eta Maitek pilota aldatu, eta pilota aldatzearekin batera partidaren dinamika apur bat aldarazten ahalegintzeko hemendik aurrera. Zabalaldetik bildu, Naroa Agirrek, Maitek moztu, gaiztoa jarri dio Jerari, eta Leitzarrak ongi bueltatu du berriz ere bien tartera luze Natalek, eraman bai Naroak, baina txaparen goiko erratzean jo du pilotaka da horrek, txapa hotxa entzuteko aukera ere izan dugu, eta txapa gainera iritsi ez denez, bederatzigarrena lortu dute orain Natalek eta Maitek, eta pilota berarekin jarraitzea erabaki dute antza denez. Bueno, bai hor oso ondo moztutako, bueno, atzeratutako pelota izan da Natalen eskutik, oso ondo bideratu dugu pelota hori eskerpaetara, eta nahiz eta Naroak ez eraman, txaparagun zaio, eta pelota aldatu egin dute azkenean. Pelota aldatu dute, nire nahiz konturatu, eta oraingoan sakearekin, sake gaiztoa jarri dio Natalek Naroari, eta eramaterik ez du izan Agirrek. 10 eta 15, eta ea bada pilota aldaketa honekin berriz ere diferentzia murrizten hasteko aukerarik izaten duten orain Natalek eta Maitek. Bai, nik uste dute urdinen pelota motelaua dala, eruintzat hobeto, Maitentzat bolea zatolan sartzeko erresaua. Eta bueno, oin ikusten ari ga pelota honekin Natale sake onak ari dala ateratzen, bi sake segido egin ditu, eta bueno, bi sake tanto, eta bueno, 11 eta 15, behadoaz poliki hurbiltzen, eta bueno, berrio partidan sartzen, eta bueno, ikusiko nola joaten du partido. Hala da, elkarren segidan oso sake gaizto bi egin dizkio Natalek Naroari, eta horrek nik uste konfiantza
emango ziola Nataleri eta beste sake bat ere, bostetarditik eramaterik ez du izan eta sake hartu dutenetik elkarren segidan 3 sake eta 3 tanto sartu dizkietenean oraintxe datoz berriz ere atxeden setera Jera eta Naroak berak eskatu dio etenaldia Carlos Sola epaileari eta nik uste hau ere lehen Natalek eta Maitek eskatu dutenaren antzera etenaldi taktikoa eta behar bezala eta behar zenunean eskatua izan dela. Partida aldatu eta dinamika apur bat aldatzen saiatzeko atsedenaldiaren ostean. Bai, nik uste oso ongi eskatutako atsedenaldia izan dela Gorrien eskutik. Ikusi dute oin urdinak beti gora datostela, hurbiltzen ari ala markagailuan, eta oso ongi eskatutako atsedenaldia, eta bueno, oin ikusiko Natale Berriozaka, ze bueno, 3 sake atera ditu eta 3 tanto izan dira, eta bueno, 12 eta 15, 3 tantoko aldea, eta bueno, ikusiko goine Natale Berriozakera, eta partida holan segitzen dabe, nik uste dute partio oso gorrari dela izaten, fizikoak fizikoari ari dela notatzen, oin partio bukara honetan, baina hori partio gorrari dela izaten eta ikusleak asko ari dela disfrutatzen. Ikusle asko ari da gozatzen eta batzuetan finala partida ona izatea ez da gertatzen, finalak zenbaitetan azkar hausten dira eta bikoteetako baten alde azkar egiten du markagailuan. Finala bera jokatzen jakinera egin behar delako, ez delako halako tentsiorik eta barne presiorik izaten finala ez den gainerako partida guztietan, baina gaur finalaren tentsioari ongi erantzuten ari zaizkio momentuz 4 pilotariak eta benetan ederki ari dira laurak ere eta orain arte partida gogorra joan arren inorrez da mildu eta fisikoki ere ongi eusten ari zaizkio finala eskatzen ari zaien lana betetzen ari diren bitartean. Toki zaldatuta orain Naroa eta Jera eta oraingoan Zabalaldeko zuloa estaltzeko eskatu dio Jerak Naroari, berak joan beharko du orain Zabalaldera, ongi bildu du eskuinez, Maitek doido jarri du frontisean azken pilota oraingoan berak ireki du, Naroak joko du azkenean eta Zabaletik kantxaren erdialdera luze bideratu du pilota, atzera etorri da Natale eta pilota jaso. Jerak ireki eta azkenean erdialdetik Zabalalderantz etorri da, hori biltzerik ez du izan Aranburuk azkenerako, hankageldian jo behar izan du eta jokaldiari efektua ere eman dio, baina ez da iritsi txapa gainera Nataleren jokaldi saiakera hori. Bai, tanto polita izan da, no? 4 pilotaren eskutik, horre ikusia tikitaka ibili diala, aurrelariak atzean, atzelariak aurrean, eta bueno, nik uste nekaren eskutik be izan dela tanto, bueno, galtze hori Natalen eskutik, eta bueno, nik uste hor saiatu dela txapa gainean dejada egiten efektuakin, baina txapara jun saiola. Orain arte neure datuen arabera pilota 2 besterik ez du galdu Lazkaotarrak eta egia da. Maili zeuke aipatu duzuna, partida luzea doala eta tantori gehienak oso piloteatuak eta borrokatuak ari zaizkigula suertatzen eta horren aritik esplika daitezke behar bada Nataleren bi akatsak, baina nola nahi ere oso zuzen eta fin dabil aurreko kuadroetan jokaldiak egiten eta defentsa lana ere behar bezala ari da gauzatzen, oraingoan berriz ere Jerari etorri zaizkio jokoan hasteko eta tantoa egiteko pare bat aukera klaru eta aurrealdean Maitek eramandako pilota horren ondotik Zabalera jo eta Zabalalderantz egin duen dejada horren bitartez tantoa lortu dute Agirrek eta biek, 17 eta 12. Bai, oso tanto nahian eskutik, hor bi kuadroan utzi jo Maite pilota eta Jerak aurrean bakigu ostuela barkatzen, oso treba dejadekin asko gustatzen zaio eta bueno,
oso ondo botatako dejada izan da, txapa gainean, justo, eta Natalek ezin izan da hau eraman. Eta apurka 17 badituzte da, eta badoaz gorriak 22. bidean aurreraka oraingoan berak ireki du, eta airez tantoa lortu du, 18 eta 12, eta ez dakit orain ez dute duten garaia proposa. Natalek eta Maitek atxeden setera etorri eta berriz ere jokoa zertxo baiteten, eta gorrien joko bola da gelditzen saiatzeko noski hori pilotaria da, ondoen dakiena, noiz gelditu eta noiz ez. Ondoen jakin ohi duena, eta orain arte ez dute bat ere gelditzeko partida, bat ere gelditzeko asmorik ez dute agertu. Natalek eta Maitek, 18 eta 12, badator sakera berriz ere, Jera Iturriaga aurrelari Leitzarra, bostetik ongi eraman. Maitek, berriz ere berak jaista erabaki du, Natalek ezkerrez eraman, eta berriz ere bat eterditik atzera, 3 terditik boleaz sartu da Maite. Naroa sartuko da oraingoan jokoan, 2 terditik atzera, boleaz Maitek eraman. Eta Jerak oraingoan pilota bajatu, itxatxe egin zaio ezkerparetaren inguruna Maiteri, eta ekartzerik ez du izan. 19 eta 12, hau ere mozketa oso ona Jeraren eskutik, eta oso gaizto jarria aurkariei. Bai, nik uste dut hemen partio bukaraldean Jerari dela izaten protagonista, oso ondo ari da pelota mugitzen, oso ondo ari da pelota bajatzen, eta azkenean Jera badakigu aurrean oso peligrosa dela, oso ondo mugitzen da bela pelota, eta oso ondo moztutako kortada izan da, eta Maitek ezin izan da hau eraman. Atera du beste sake bat, Jera Iturriaga, gaizto hau ere, eta azkenerako Maitek eramaderik ez, 20 eta 12, sakez Leitzarrak amaitu duen, 2. tantoa izan da hause, eta apurka bidea gero eta laburrago ari da izaten, eta orain txeten dute. Partida 3. biderrez Natalek eta Maitek, etenaldi taktikoa inondik inora, baina beharrezkoa dute partida eten, eta ea etenalditik bueltan berriz ere bestelako sentsazioekin kantxaratu eta tantoa egitea lortzen duten. Bai, nik uste dut oso ondo eskatutako atxena izan dela, ikusi da azkenengo txampan nahiela sartzen, gorriei 2 tanto gelitze zaiela txapela etxera eramateko, eta nik uste dut momentu ona zela atxedena, eta berriro partidan sartzeko, eta ikusiko orain, Jera sakera bakigu sake oso naukala, baina seguramente urdinak partio bukara arte eutxingo dutela, segingo dutela, ze azkenean Maite eta Natale konfiantzasko pelotaia dira, eta ikusiko goin azkenengo tanto hauetan nola egiten dieten aurre pilotariak. Ez dut uste, etxirik hartuko dutenik Natalek eta Maitek, buru aldetik ere oso pilotari lehiakorrak dira, eta hemen azken unen arte dago pilotan jarraitu beharra. Beste tanto bat jokoan, 20 eta 12 markagailuan, eta Zirte Dozar oraintxe erabakiak hartu beharreko unea denez, tantoa behar dute. Aldez edo moldez, Natalek eta Maitek. Mujikak berak atzera bideratu du jokoa, ongi eraman Naroa Agirrek, eta gainera Nataleri sartzeko abaguneak kendu. Botearen ostean bien tartera Lazka Otarrak berak, ongi jaso du. Eta toki berera pilota Igorri Agirrek, Iturriaga gatzera, lauterditik eraman, eta Jerak gero Naroari utzi dio. Zabal aldera, gainean da Maiterena, Jerak eraman, Natalek ireki, hau ere gainean jarri du. Iturriaga gatzera Aranburuk, airez jaso. Agirrek, txokoan gero Maitek, eta benetan tanto bikaina izan da. Zatirik handienean eurak ibili dira erasoan, eta gero Maitek pilota garbia ikusi duenean aurretik 2 terditik moztu, txostegin arazi dio gainera pilotak Naroari, eta zestoarrak eramateko ezer egiterik ez du izan.
Bai, nik uste tanto behar zutela Urdinak berrio partidan sartzeko, oso tanto bikaina izan da Maiten eskutik hor txokoan ikusi hauzuloa zegoela, eta txapa gainean oso ondo moztutako pilota izan da, gero hor txosta egin du paretan, eta Naroak ezin izan dago eraman, eta bueno, 13. tanta Urdinentzat, eta nik uste pelota aldatu dutela, eta bueno, ikusi beharko da Natal esakera zela moldatzen den, lehen 3 tanto esake egin ditu, eta orain berriro laugarrena. Nik uste dut tanto osona, bueno, sake osona izan dela Natalen eskutik, oso sake honak egiten ari ala oin bukara momentuan, eta bueno, ikusiko nola bukatzen duten partida lau pilotaria, baina ikusten da partio oso gora ala izaten, lau pilotaria maila oso nari ala ematen, eta txukun ari ala. Eta bereziki ondo baztartzen ari da sakeak Natale Aranburu, hauxe izan da, azkena izan da, aurrekoa izan da, bigarren sakealdi honetan Naroari sartu dion lehendabizikoa, kasu honetan piloteoa da protagonista Labrit pilotalekuan, eta bada, piloteoaren ondotik zein bigotenentzat izaten den tantoa. Maite sartuko da jokoan, Zabal aldera egin du, zenbait pauso atzera egin eta bildu bere Iturriagak, aurretik atzera berriz ere bat erditik laugarren kuadro ingurura bideratu baitu jokoa Maitek, Natalek atzera, lau eta laurdenetik ongi. Naroa Agirrek ere. Gerak ireki. Natalek bildu. Txoste egin dio pilotak Naroari, baina ongi eraman du, berriz ere bien tartera ezkerrez dio behar azkenean Naroak. Aurrera etorri da Maite eta pilota ireki du, kontrakantxatik bildu. Iturriagak, txokoan gero Jerak, bertan da Maite eta atzera. Eta bada zein joaten den pilotaren bila, Naroak jo du azkenean. Bildu bai, baina pilotakadak botea kontragantxan egin du. 15 eta 20, eta kasu honetan berriz ere, Maitek aurkitu ditu zuloak, pilota behar zen lekura bideratuta. Bai, nik uste dute oin gorriak Urdina berrio partidan sartu diala. Badakite konfiantzaz daudela, partio bukara arte ez dutela etxiko, eta horre Jerak dejadaz ikusi do Maitek, nik uste dut oso ongi ezagutzen diola, eta horratzera oso ondo bideratu du, eta Naroai justu xamarren du da, eta ezin izan dago eraman, eta bueno, 15. tanto Urdinentzat, eta bueno, ikusten ari gara partio bukaera oso intensoa izaten, eta gogorra. Eta hemen pilotak berak egin dio azpilokotxoa Natale Aranbururi. Naroak moztu du eta bat ere parte honeko boteri gaztio egin gero. Nataleri pilotak koxkaren batean jo eta erabat estoikoa izan da pilotak hartu duen efektua eta efektu ezetik baita botea bera ere, 21 eta 15. Eta azken tantoaren faltan baizik ez dira Jera Iturriaga eta Naroa Agirre badator bere azkenengo sake ateratzera Leitzako aurrelaria pilota zalen txalo artean. Ongi eraman du sakea Maitek, gero Jera partida amaitzen saiatu da pilota moztuta, baina xapazpira joan zaio eta berriz ere pilota aldatu eta orain aukera 16tik 22koak elkarren segidan eta bata bestearen atzetik egiteko Natalerentzat eta Maiterentzat. Bai, ikusten da tentsio handia dela partiduan, ikusten da lau pilotariak hor denari dela ematen eta bueno, partidu oso gogorra dela izaten. Eta bueno, horre Jera nik uste dut saiatu ala bukatzen partidua eta bueno, txapara junzaiola. Amasei eta 21, oraintxe jakinarazti digute elkarrizketak saribanak eta ekitaldia egin eta gero egin beharko ditugula. Zabalean Maite gutzi eta Jerak eraman, oraingoan Natale izan da pilota moztu duena. Bipareta Maitek baina kontrakantxan izan da. 22 eta 16 oraintxe amaitu da finala. Eta Zabalaldean Arnasari dagokionez
nahiko larri ari gara ikusten Jera Iturriaga, 22 eta 16 eta bakarren bat zuzenek gora oraintxe sartu bada pentsa lezake partida erraza izan dela eta nahiko era xamurrean irabazi dutela Jerak eta Naroak, baina benetan gogorra izan da eta lana erruz egin behar izan dute lau pilotariek gaurkoan hemen jokoan ziren bi txapelak irabazteko. Ba, nik uste dut partio oso gogorra izan dela, lau pilotariak dena eman dutela ze bakiu hementan nahi dugula irabaztea. Eta, bueno, nik uste dut partio oso gogorra izan dela, lau pilotariak, nik uste dut lau pilotariak mez zutela txapela. Baina, azkenan hemen bikote bat entza dago, eta, zorionak eman bikote gorriei. Baina, urdinak ere oso ondo ahitu dira. Eta, urdinei be zorionak eman, ze finalera altzia ez da erresa. Eta, oso partio polita ikusi dugu, gogorra. Ikusleak nik uste dut asko disfruta dutela, eta zorionak eman lau pilotaiei. Eta ara zer nolako irribarrea duten aurpegian txapeldunek Naroak eta Jerak, eta elkarrizketa seta atondu bitartean azkar errepasa ditzegun. Lau pilotariek utzi dizkiguten estatistikak. Jerak bien tartera tanto bat egin du, moztuta lau eta airez eta atzera jota ere beste bana. Sakez bi eta dejadaz lau, galdurik ez du izan, neure kontuen arabera. Naroak bi egin ditu, bat atzean eta bestea moztuta eta galdutako bat izan du. Natalek galdutako bi izan ditu eta honakoak izan dira egindakoak, bien tartera bi, moztuta atzera jota eta dejadaz bana eta sakez beste lau. Eta Maitek ere galdurik gabe amaitu du partida eta egindako 3 tantorekin, atzera jotako birekin. Eta azkena eta 3. atzera jotako pilotakada baten bidez lortua izan da. 22 eta 16koa izan da azken emaitza eta 57 minutu eta 7 segundo iraundu partidak. Nik uste sari banaketetarako gunea atondu dutela ados pilotaren ordezkariek, Ainhoa Ruiz Infantek eta Oiana Orbegozok, eta honezkero sari banatzaileak ere hemendik gertu izango ditugula eta oraintxe adierazi bezain pronto hasiko gara sari banak eta egitaldiari hasiera emateko gertu. Arratsaldeon berriz ere ikusiko zenuten legez amaitu da Udara CaixaBank lehiaketaren finala eta dagoeneko prest ditugu podiumak eta sariak eta sari banatzaileak ere datozela mesedez. CaixaBankeko komunikazio arduraduna Marta Borruel, CaixaBankeko erakunde zentroko Nafarroako ordezkaria Patxi Senosien eta Nafarroako Pilota Federazioaren presidentea Javier Konde mesedez hurbil daitezela kantxara, sariak eurek banatuko dituzte eta. Maite zozketa orain. Aurkezpenean esan dizuedan moduan bi kamiseta zozkatu dira eta berehala jakingo dugu zeinentzako izango diren. Hemen ditugu sari banatzaileak eta ea bada zuetariko batek ateratzen duen zenbakia eta jakiterik izaten dugun norentzat izango diren elastiko bi horiek.
Bi zazpi bat, zenbakia. Agertu da, sariduna. Eta hemen, lehiaketaren bi kamiseta ofizialak. Eta bata atera dugu eta bestean Natalek esango digu. Zeinentzat izango den. 233. 233 zenbakia duena mesedez. Datorrela kantxara. Hementxe. Badator Armaietan bera kantxara. Bigarren kamisetaren irabazlea. Hortxe eman dio Natalek eta zozketak eginda. Gatozen orain bai, sari banatzaileak hemen ditugula sari banak eta ekitaldira. Eta horretarako lehendabizi bigarren postuan azpitxapeldun geratu direnak eta dituko ditut podiumera. Datozela podiumera mesedez 22 eta 16 azpitxapeldun geratu direnak. Txapelketa bikaina eginda. Natale Aranburu eta Maite Mujika. Nataleri eta Maiteri Nafarroako Pilota Federazioaren presidenteak Javier Kondek eta CaixaBankeko Nafarroako erakunde zentroko ordezkariak Patxi Senosiainek eman dizkiete sariak. Muxu bana ere bai. Eta hortxe ditugu podiumean garaikur eder askoekin Natale eta Maite. Eta azpitxapeldunak deituta datozela orain 22 eta 16 finalean garaie sortatu direnak Jera Iturriaga eta Naroa Agirre. Haiei ere sari banatzaile berberek banatuko dizkiete aurrena oroigarriak Javier Kondek eta Patxi Senosiainek eta gero haiek jarri dizkiete txapelak buru gainean. Hortxe gaurko argazkia, eguneko argazkia, 4 finalistak eta nola ez garaikurrak txapelak eta sari banatzaileak ondoan. Eta honekintxe agurtuko gara. Uztailaren 25ean Garesen ekin genion ados pilotan udara CaixaBank lehiaketari eta gaur izan du 16 partidaren ondoren amaiera. Txapelketa zinez ederra izan da. CaixaBanken babespean ados pilotak antolatu duen lehendabizikoa eta benetan honek nik uste erakusten duela ados pilotak ere sustrai sendoak dituela eta ea bada etorkizunean ere txapelketa honek jarraipen luzea eta emankorra izaten duen datozen udetan ere. Eskerrik asko eta beste bat arte, ondo izan. Hauexek sari banak eta ekitaldiak eman dituenak eta argazkirako jarri eta gero berehala ekarriko ditugu elkarrizketa setera 4 finalistak, txapeldun biak eta txapeldun ordeak ere bai. Aurrena talde argazkia aterako dute partida honen aurretik jokatu duten neskatxikiekin 4 finalistek eta horren ondoren esan bezala izango dugu 4 finalistak elkarrizketa setera ekartzeko abagunea eta haiekin lasai hitz egiteko ere bai. Atera dituzte, atera beharreko argazkiak
txapeldunek eta txapeldun ordeek, eta ea bada une batetik bestera geu orain komentario gunean gara, hemendik kantxara jaitsi, elkarrizketa postura joan, eta ean lasai eta patxadaz lau finalistak harrapatzeko behar adina tarte izaten dugun. Badatoz Jera eta Nargoa elkarrizketa setera, ni ere haiengan hurbilduko naiz eta ea bada zer kontatzen diguten. Hogeita 2 eta 16 oso final lehiatua izan da neskak eta azkenean zuentzat izan dira txapelak. Bai, oso gorra esango nukenik ez, batez hasiera ikaragarri gorraintzait, nahiz behintzat hor kantxan, asko behartu gaitue, gure bertsioiko bena ematea behartu arazi, eta bueno, guk partidu honen behar izan du txapela irazteko ez. Partidaren hasieratik ibili zarete laurak oso elkarren gainean eta aurreko kuadroetan bereziki lanean Natale eta biak, eta azkenean tanto sorta eder bat bukatuta joango zara etxera, naiz eta aurrean zenuenak askotan ez dizun utzi, tantoak nahi bezala bukatzen. Ba, hori ikusten nunez, kipiletaleko ontan kosta egiten dela tantoak itea zekena da ez, pauso bat gehiago eskatzen do beti, eta erasorako kosta egiten da, saiatuagatik nik ikusten nun beraiek oso defentsa lan honen zeudela, eta asko kostatzen zela tanto egitea. Baina, bueno, gure ongi jarrita egon dugu, eta nik uste gure aldetik ere partidu hona izan dela. Eta defentsa lanaren bidetik, Naro Bazuk ere atzean zuloa bilatzen ahal egin duzara, naiz eta aurrean maite izan. Bai, egia izan, bueno, Jerak esan duna, beste bikotiak oso defentsa ona erakutsi du, eta hemen naiz da saiatze ginen atzea eman da zulua irekitzen, pelotalekuan ez da asko atatzen da, gero gaina behek oso ondo kubritzen zion, hasi que zail tartiak irekitzea asko kostatzen zitzaigun. Eta partidan zehar pare bat boladatan, tanto sake zenbait sartu bizkizu Natalek eta horrek akaso ere eragingo zuen. Bai, bueno, egia izan Natalek sake oso onak ata eskit, baina oso nerviosa neon baita ere hor, lehenengo bi sartu eskitenean segidan ja hor pixka blokeau bezala naiz. Baina, bueno, nik uste oso guztua gaudela, oso harro gaudela indako txapelketaz, baina arte, bueno, txapelketa bukatu dugu partia galdu gabe, eta nik uste pozgarriala. Lehiaketa honen lehendabiziko edizio izan da Jera, eta pozgarria izango da zuentzat ere palmaresean lehen irabazleak izatea. Ba, idudik gabe ez, beste aurrera pauso bat izan da CaixaBankre babesle bezala sartzea, gizonezkoak aspalditik zeukean, bazen garai ere emakumezko profesionalen aldeko apustu horitea, lehenengoa izan da, ez adile azkena izan eta pozik baguk palmaresoi estrenatuta. Eta bukatzeko azkenan eskak eskaintzaren bat izango duzu, ala? Bueno, emozionalki esan oso aste komplikatuk diztea ez, zorionez, bueno, Andrea bera hemen daukeu, hoi postekoa da, Andreak ere badauke txapelan zati bat, eta gero beste asko ez, Nora berriki joan zaite lankide bat ere, familiri ez, ikaragarria izango da sufritzen nahi dien guzti eta beraiei besarka da handi bat, eta nola ez, beti gurekin daon Naroari ez, animo asko Naroa, eta bitzetan matxedula ez, eta eusteko hor fuerte. Bai, hori da, esan duna, adoseko familiai, gero animoa Nora familia ere bai, eta hori bereziki atxona monai eskein nahiko nioen. Beti hor daudelako partidak ikusten da hola, eta gaur gaina amamarroxa diton urtiak ebadia, hasi que beretzako ere bada txapela. Hortxe beraz eskaintzak eta orain gozatzea besterik ez zaizue geratzen. Zorionak neskak. Eskerrik asko nahi. Hau esek bi irabazleen izak eta badatoz elkarri mikrofonoak pasata azpitxapeldunak ere. Askotan ez da gertatzen, baina zuek ere irribarre zabal batekin etorri zarete ona, galtzea egokitu zaizue gaurkoan maite, baina lan oso ona egitera behartu dituzue aurkariak. Sí, bueno, la verdad que contentas también con el trabajo que hemos hecho todo el campeonato, desde que empezamos en julio. La verdad que, pues bueno, nos hemos entendido muy bien, yo tenía mucha ilusión de jugar con Natale y bueno, yo creo que así lo hemos hecho, le intentaba acompañar y hacer todo lo mejor que hemos podido, sabíamos que era hoy un partido muy difícil, ya jugamos el otro día, pero bueno, orgullosísima y feliz. Natale ha sido una gozada, pues que en vez de, pues bueno, como a veces igual es más normal el asustarte un poquito, no, ha seguido adelante, ha levantado la cabeza y ha seguido a tope.
y para mí eso es un orgullo muy, muy grande y pues bueno, agradecerle toda la chapelqueta, que nos vamos con el segundo puesto, pero honradamente ya se han jugado fenomenal. Son una pareja pues que se entienden de maravilla y pues bueno, nos han hecho tantos y eso hay que aplaudirlo y pues bueno, que muy contenta. Eta zeuk aurrean jera zenuela Natale Etzarak ikildu eta erasora beldur gabe jo duzu aukerak izan dituzunetan. Bai, bueno, azken jera tanto itea oso zaila da, ze dan altxatzen do. Ez do hueko ikusten aurren oso zaila da, huekon bat bilatzea eta tanto itea. Baina, bueno, saia nahi zaldu nahiten, da guztua egia esan, nahiz da galdu. Eta horrez gain lausak ere sartu dizkiozu Naroari. Bai, egia esan gaursakekin nahiko guztua neola, komodo sentitzen dintzen pelotakin eta guztua. Irabazterik ez duzu izan esan dugu, baina uda oso ona egin duzu eta ona iristeko egin behar izan duzuen bideak ere nik uste izango duela merezimendua. Bai, egia esan hasi nintzenetik kistan ilusioekin, ze Maitekin jokatzen etzako ja amets bazan, beti esaten nun Maitekin nahi nula jokau txapelketat bai ala bai, eta entean nintzenen behakin jokaba nula kiston ilusioekin da, finalea iristea ja kiston ametsa zan da, naiz eta galdua pozikin den partidoekin. Sí, y para mí lo mismo también, o sea, porque era eso, el jugar toda la campeonato, el llegar a la final ya supone pues un paso muy muy grande, nos llegan todos y bueno, pues de todas las parejas el haber estado aquí jugando hoy en el Abrit esta final de Udara CaixaBank, la verdad que es un orgullo el llegar con Natale y jugar como hemos hecho y bueno, de agradecer todo. Valorazio oso positiboa txapelketaz beraz, Maite. Sí, yo para mí muy muy bonita, la verdad que han salido partidos muy muy buenos de todas las parejas, pues bueno, era difícil el clasificarte porque al final, al no haber semifinales, sino teníamos que hacer los trabajos bien desde el principio, a nosotras nos salió y aunque el partido, el último de liguilla, pues bueno, era contra Naroa y Llera también y no nos salió lo que queríamos, pero ellas pues juegan como juegan y ya con los tantos anteriores, pues bueno, conseguimos estar aquí en esta final, así que bueno, de valoración muy muy positiva en todos los ayuntamientos que nos han acogido, la verdad que muy bien y bueno, pues esta oportunidad de que CaixaBank, así como con los chicos profesionales apuestan por esa igualdad, pues que hayan apostado en la pelota, por la pelota profesional femenina, pues que es de agradecer, tanto a los ayuntamientos como al patrocinio. Eta ez zen bakarra izaten eta honek ere segide izaten duen hemendik aurrera. Markatu? Ea segide izaten duen honek hemendik aurrera ere. Hoxe. Bai, segitzen deun hola, CaixaBankekin segituta, eta gauz gehiago lortzen, asko gauziola lortzekota. Sí, yo creo que poquito a poco pues se va viendo también, nos cuesta el trabajo que nos cuesta, pero se va viendo que todo el camino que estamos haciendo y bueno, pues para ellos también patrocinios, tanto CaixaBank o Reino Gourmet o cualquiera de los que nos apoyan, están viendo el trabajo que se hace y apostando por este proyecto. Ederki Banesak, zaudete harro egindako txapelketaz eta segi irribarre handi horrekin. Bai, eskerrik asko. Y yo quería aprovechar también un poquito, pues bueno, siempre lo llevamos haciendo y no son momentos muy buenos para Ados-Pillota, pero simplemente, o sea, tanto Andrea, que la hemos tenido ya aquí, después del susto que hemos llevado, pues dedicarles todo y mandarles toda la fuerza del mundo a Naroa Elizalde y Andrea, Enerit, pues bueno, hay varias a las que mandarles toda la fuerza y que estamos aquí, que esa familia sigue estando y vamos a estar, y adelante. Hori da, segiko dugu eta ea bada laster denak hemen izaten ditugun behar bezala jokatzeko prest. Eskerrik asko. A volver. Eskerrik asko. Hau esek bi azpitxapeldunen hitzak eta ikusi dugu Maite benetan ungituta egon dela. Aipatu dugu azkenengo bi aste hauek bereziki gogorrak izan direla Ados-Pilotarentzat duela bi aste susto galanta eman zigun Andrea Aldarigiak Leitzako partidara bidean, istripu larria izan zuen, baina gaur hemen ikusi dugu makuluekin eta onik eta pozten gara errekuperazio tarte laburrean berriz ere hemen delako, noski gero kantxetara itzultzeko denbora tarte luzeagoa beharko du, baina errekuperazio prozesu bete-betean sartuta eta pozten gara bera hemen dagoelako, Naroa etxeko loneak ere etxetik nik uste jarraituko gaituela eta ari ere aupada handi bat eta besarkada zinezko eta estu bana eta baita gaur hemen ez dugu Eneritz Arrietarentzat ere
hainbat kontu tarteko gaur hemen izaterik izan ez duelako, ari ere besarkada handi bat, eta ea laster hirurak hemen zaituztegun berriz ere kantxetan, eta hau esan da, maili txapelketari eman zaio gaur behar bezalako amaiera ginga jarri zaio, eta benetan oso bide positiboa eta ona izan da. Txapelketak uztailaren 25ean Garesen hasi zenetik gaur arte ona Iruñera bidean egin duena. Ba, nik uste txapelketa polita izan dela, nik uste bikote sendoak egon diala, eta bueno, nik uste txapelketa polita izan dela, eta gero finala be, nik uste final gogorra izan dela, bi bikoteak dena eman dutela kantxan, eta partio oso gogorra eskaini deskuela, eta oso gustora indako lanakin, eta badakigu azkenean ados klub hau denok familia gazela, hemen denok lana egiten dugula, eta bueno, gero bai eman besarkada bat naroa etxeko lonai, etxetik egongo dela hor ikusten, eta gero be eneritzei hemen gaur ez dugula izan, eta bueno, Andrea hemen gaur etorri da ikustea partida, eta bueno, muxa handi bat da nontzat, eta bueno, eskerrak eman hurbildu dudan jende guztia iona, eta honek segidu itxen da bela, hurrengoan beste txapelketa bat azten abenduan, eta hau dala ados familia, eta honek aurrera segitu behar dugu. Hori da, honek aurrera segiko du, urritik abendu ingurura arte atxeden hartuko dute lehiaketek, baina bestelako partidak izango dira. Hemendik aurrera datorren astean atzeraga besate baterako Arberoan izango gara, Arberoako ikastolak antolatutako jaialdian ostira larratsaldean, larun batean ere beste bi jaialdi izango dira, eguerdian Zubietan eta arratsaldean Alduden, eta igandean festetako partiden lehendabiziko aldi honekin amaitzeko Martzilan ere izango gara, eta esandakoa, abendura arte atxeden hartuko dute txapelketek, baina honek segida besterik ez du izango, eta pilota ikusi nahi duenak badaki zein pilotalekutan izango duen aukera, eta horrez gain sare sozialetan ere izango duzue ados pilotaren partiden berri, eta beraz izango duzuen oski ados pilota jarraitzeko aukera lehiaketetako partidetan izan ezarren. Amaitu da esan bezala lehendabiziko Udara CaixaBank lehiaketa, Udarako lehiaketak amaituta urrengo txapelketan negukoa izango da, Binago txapelketa luzea, eta abendura arte ez dugu izango, baina ordurako nik uste guztiok indar berrituta itzuliko garela berriz ere mailarik onena emateko asmoarekin. Besterik ez Iruñeko Labritetik, hau izan da Udara CaixaBanken finalak eman duen guztia, plazer baduzue, abendu inguruan izango dugu berriz pilotazaleok, elkarren berri izan ongi, arratsaldeon Iruñetik. Bai, eskerrik asko.